beste behin ere Kadi Moixero Natura Parkean egin dute penintsulako mendi lasterketarik gogorrena, Cabals del Vent. També element sofriment, perquè és un repte per mi i els reptes i el sofriment doncs formen part de mi. Penso que moriré, que patiré un munt i que ja veurem com acabo. La carrera creo que será vivirla, empezar y terminar mañana cuando amanezca. Perquè ens agrada, som masoquistes. Sufrimendu handiko hitzordua da, baina horrek ez ditu zaleak izutu. Iazko lasterkarien bikoitzak eman du izena aurten bertan parte hartzeko, hau da 650 pertsona baino gehiagok. Parte hartzaile guztien artean herrialdeko mendi lasterkaririk onenak daude. Emoción. Me viene la palabra emoción. Gogortasuna eta pasaje zoragarriak. Zuhaitzak, mendia, berdea, eta polita, oso polita. Kadi tunelaren hegoaldean kokatuta dagoen Baga herrian egin dute aurten ere Cabals del Vent lasterketa. Bigarren edizio hau klasiko bilakatu da eta penintsulako bazter guztietako lasterkariak etorri dira Kataluniako Aurre Pirinioetako herri honetara. Pues jo crec que serà una cursa molt bonica. Hem vingut aquí des de Mallorca i la veritat és que m'ho volem passar superbé i gaudir de totes les vistes. Això és el més important. Parte hartzaileen artean, hainbat aurpegi ezagun. Besteak beste, Kilian Jornet munduko mendi lasterkaririk onena, Salamankako Miguel Eras, edota Britainia handiko Andy Simons. Goizeko 10:00 puntu-puntuan hasi da lasterketa. Bagako kaleak hartu dituzte parte hartzaileek une hartatik aurrera. Berehala luzatu da 600 lasterkari baino gehiagoko taldea. Eta herriaren amaieran, favoritoek lehen tokiak hartu dituzte. Miguel Eras jarri da lasterketa buru, erritmo bizia ezarriz. Kilian Jornet eta Andy Simons atzetik. Eta pixka bat atzerago Nerea Martinez, taldeko lehen emakumea. Aurreneko tartean, Baga herritik Rebost izeneko aterpera lasterkariek 1000 metroko garaiera gainditu eta 7 kilometro eta erdiko ibilbidea egin behar dute. Irteera puntuan dago helmuga eta bertara heldu aurretik 8 aterpetxetik igaro behar dute lasterkariek. Orotara 85 kilometro eta 12.000 metroko garaiera gainditu behar dute. Toti Bes, Miguel Eras eta Kilian Jornet dira lasterketa buru Cap de la Debesatik gertu dagoen Kolobreko mendilerroaren azken igoeran. Handik 30 segundora beste talde bat dator, Britainia handiko Andy Simonsekin. Bista ederreko larre berde honetatik igaro eta gero, basoan barreneko bidezka batetik egin behar dute aurrera lasterkariek. Pixkanakak garaiera askoz ere nabarmenagoa da eta zenbait jaitsiera tartetan oso azkar jaitsiko dira. Igoera berri batekin egingo dute topo lasterkariek Rebosteko aterpera heldu aurretik. Bertatik bigarren aterpetxera joan behar dute, New de la Liga izenekora. Bigarren tarte honetan, Salomon Santiberi taldeko Miguel Eras eta Kilian Jornet lasterkariak bakarrik geratu dira.
New de la Ligako aterpea ibilbide osoko punturik garaiena da, 2520 metroko altitudearekin. Iristen lehenak Miguel Heras eta Kilian Jornet izan dira. Berehala abiatu dira Anoa dagoen lekura, edan eta jan ostean indarrak berritzeko. Toti Bes heldu da handik gutxira eta hirurek batera ekin diote Serrateles Esposesen dagoen urrengo kontrolgunera iristeko jaitsierari. Puntu honetan, lehen 3 sailkatuen eta laugarren sailkatu Andy Simonsen arteko aldea 3 minutu eta erdikoa da, baina britainiarrak ez du amore ematen. Rasos de Comabeiatik ari dira igarotzen lasterkariak New de la Ligara heldu aurretik. Paradisu honetan bizi diren hainbat hegazti ere ikusteko aukera izango dugu hemen. Lekuz aldatu gara New de la Liga azpitik 500 metroko garaieran dagoen Pla de Moixerora joateko. Jaitsieran ez da aldaketa handirik izango eta beraz, Miguel Heras eta Kilian Jornet dira lasterketa buru. Toti Besek denbora galdu du atzean eta Andy Simons aldeak murrizten ari da lehen 3 sailkatuekin. Puntu honetan hainbat zale ere ikusiko ditugu. Lagun bat ikustera etorri gara, soberandaka kalitatez, ondo ibiltzeko, eta nik uste bagian lehenengo 30an edo 20an sartzeko aukera dauzka. Bueno, ikusiko da, ze lasterketa oso luzea da, eta batez ere behar dana edo derrigorrezkoa dana da taktiko mailan, esango nukenik. Eta, bueno, lekua aproposena da, olako lasterketa luzea antolatzeko. Baina, bueno, ikusiko da oso leku zoragarria da, bai, benetan. Emakumezkoei dagokienez, Nerea Martinez da bigarrena une honetan. 7 minutu galdu ditu Martinezek eta lehen tokian Gemma Arrodoa. Jaitsierak ordea ez dira lasterkari katalanaren espezialitatea eta Nafarroako lasterkariak aurre hartu dio azkenean. Serrateles Esposeseko aterpean jende asko bildu da. Beste Anoa batago eta Nerea Martinezek 45 segundoko aldea atera dio Gemma Arrori. Kataluniako lasterkariak arazoak izan omen ditu belaunean eta horren ondorioz denborak galdu du jaitsieran. Duro, bonito, ¿qué quieres que te diga? Cansado, hemos salido como siempre muy rápido. Ya ves cómo van adelante, más o menos igual que el año pasado y cada uno en su sitio ya a estas horas. Bueno, bien, hace bonito día para correr y a ver si aguanta. Dagoeneko 28 kilometro egin dituzte lasterkariek eta orain Portals aterpera abiatu beharra dute. Bidean, Plans del Pi izeneko zonalde ederronekin egingo dute topo, noizean behin gozamena da era honetako lekuak aurkitzea. Ondo, oraindik ondo. Venga, aupai. 33. kilometroan eta Portalseko aterpera iritsi aurretik, Kilian Jornetek lasterketa bertan bera utzi behar izan du. Hauxe, Kilianek lasterketa utzi behar izanaren arrazoia. Cabals del Vent hasi baino 5 egun lehenago, Afrikako mendirik garaienean egon zen, 5.830 metroan dagoen Kilimanjaro mendian, hain zuzen ere. Kilian Jorneten jomuga, Afrikako sabaiaren igoera eta jaitsiera errekorra haustea. Eta lortu zuen, izan ere 7 ordu eta 14 minututan igo eta jaitsi zen bertatik. Cabals del Venterako, Kataluniako lasterkariak ez zuen indar askorik. Pas dels Gozolantzen gaude, Prat de Aguiló aterpetxea igarota gero eta lasterketaren erdian. Puntu honetan, Britainia handiko Andy Simons da lasterketa buru, Miguel Herasen aurretik.
Kilian Jornetek lasterketa uztearen ondorioz, arerio bat gutxiago du Simonsek. Toti Bes atzetik doa, baina Gironako lasterkaria ez omen dago sasoi honean eta handik kilometro gutxira bertan bera utziko du lasterketa. Euskal Herriko Txus Romon eta Iker Karrera atzetik 30 minutura doaz eta elkarren kontra lehiatuko dira 3. tokia eskuratzeko. Emakumezkoetan, Jema Arro doa aurretik orain, eta Nerea Martinez, 2. sailkatuari 4 minutuko aldea ateratzen dio. Nafarroako lasterkaria apartekoa da jaitsieratan eta hortxe hasiko da intzuzen ere aldeak murrizten. Aldeak murrizten ari den beste lasterkaria, Euskal Herriko Isabel Eizmendi da. Prat de Agiloko aterperaino 44 kilometro dituzte zain parte hartzaileek, oraindik 41 ordu falta zaizkie lasterketa bukatzeko eta normala denez, puntu honetan denak daude oso nekaturik. Home, collons, cansa, proveu-ho, un any proveu-ho. Això, home, us agradarà, segur. Makarroiak eta salda zerbitzatuko dute anoa honetan, era berean gauean korrika egiteko beharrezkoa den materiala bananduko dute. Batzuek oinetako zauriak sendatzeko aprobetxatu zuten denbora askorik galdu gabe, izan ere bidea luzea zuten egiteko oraindik. Baina ilundu aurretik lasterketaren aitzin aldera joango gara eta zehazki Gresoleteko aterpera. Andy Simons izan da hemendik igarotzen lehena, lasterketa hasi eta 6 ordu eta 26 minuturen ondoren. 2 minutura Miguel Eras igaro da eta alde horrekin ekin diote Gresoleteko pagadirako igoerari. 60 kilometro baino gehiago egin dituzte jada lasterkariek eta Salamankako lasterkaria estutzen hasi da, izan ere 13 kilometrotan 9 minutuko aldea atera dio bere arerio Andy Simonsi. Eras ikusten dugu hemen enpedratzeko zonaldetik igarotzen. Atzetik Andy Simons lasterkariak min hartu du. Hala ere, bere 2. tokia ez dago arriskuan, izan ere Euskal Herriko Iker Karrera 50 minutura dago. 4. Txus Romon euskalduna da eta Ikerrek 15 minutu ateratzen dizkio. Pero bueno, hay que echarle, ¿no? Un poquito de... Herrian dena dago prest lehen sailkatuari behar bezalako harrera egiteko. Miguel Erasek 9 ordu 6 minutu eta 39 segundo behar izan ditu ibilbidea osatzeko. Gainera, aurreko urteko marka hautsi du izan ere 25 minutu gutxiago behar izan ditu Kabals del Bent lasterketako ibilbidea bukatzeko. Helmugan, familia eta zaleak zituen zain Erasek. Bueno, la verdad es que ha habido de todo en la carrera. Ha habido ratos muy malos, ratos buenos y bueno, al final contento, ¿no? Porque mejoré mi tiempo, que era un poco lo que venía a hacer. Handik 14 minutura helmugaratu da Andy Simons, minduta baina oso pozik. Ordu bat baino gehiago itxaron behar izan dute lasterkariek podiuma osatzeko. 3. Iker Karrera izan da. Bueno, bai, lehenengo aldie da, eta, bueno, egizan behar balin baet, oso ondo antolatutako karrera bada, ez genuen gutxiko espero, denak oso ondo hitz zuen, jendea izugarri, Euskal Herrian jende asko parte hartzen du karrerak eta ikusten eta animatzen, baina, bueno, hemen ez dira atzea gelditzen, eta gero rekorridoa oso politxe da, eta, bueno, bere muga guztikin pixkat disfrutatzeko aukera aukiet. Eta emakumezkoei dagokienez, Nerea Martinez izan da azkarrena, bere denbora 12 ordu eta 14 minutu. Bueno, egia esan oso pozinagoz, lasterketa gogorra eta zaila izan da niretzat. Hasieran ez naiz bat ere ondo aurkitu, baina, bueno, bigarren zatian errekuperatu naiz eta zenean hori irabazi dut, hasi que benetan oso pozik. Handik 5 minutura iritsi da Isabel Eizmendi. Karrera oso polita da eta oso ondo dena oso ondo dago, organizazioa
ona da, karrera oso ona da. Oso ondo. Helmugaratzen lehenak masaje batez gozatzen ari dira, gainerako lasterkariak menditik heldu bitartean. Parte hartzaile guztietatik, 2 baino ez dira helmugaratu egunez, eta gainerakoak gau betean iritsi dira helmugara. Askok, gainera, ez dute proba bukatu gauerdira arte. Muy bien. Fenomenal. Para venir de Murcia vamos estupendos. Sobretot aquests macarronets de conya. Salut! Bagako helmugan orduak igaro dira lasterkari guztiak iritsi bitartean eta heldu bezain laster masaje gelatik igaro dira. Sí, pitjor no es pot estar. O sigui que... Moltes hores de feina, gent patint però gent disfrutant i al final cares de felicitat moltíssimes. 2010ko Cabals del Vent lasterketari kategoria guztietako sari banaketarekin eman diote amaiera. Lasterketa bukatu eta gero, denek egin duten balorazioa, parte hartzaileena, zalena zein antolatzaileena, oso positiboa izan da.